Bakioko txoko guztietatik banatuko dugun programa honek bereziki puntu bateko eta asko kezkatzen dozte. Bai gazte moduan eta bai Eusko Alderdi Jeltzaleko militante moduan, ezta? Eta hori etxe bizitza da. Gazteo gaur egun Bakion ezin dugu gure bizi proiektua garako, ez dugulako gure herrian bizitzeko aukerarik eta udalak ez du konponbiderik eman nahi. Nik bakiotarrei nire hitza ematen diet, hauteskundeak irabazten dituanean Bakioko gazteok gure etorkizuna Bakion eraiki ahal izango dugu. Nire hitza dekozue, Bakio gazteentzako herri erakargarri bat bihurtuko dugu. Danon artean eta elkarlanean. Ni bezalako gazteak eta hor aurrean ikusten doazen gazte askoren moduan badakigulako gaur egun egoera ez dala erresa. Ez dala erresa. Orduen guk horretarako Bakioko gazteoi gure herrian, gure bizi proiektua bizitzen lagunduko ditugun ekintzak eta politikak irmoki sustatuko ditugu. Eusko Alderdian Jeltzalearen hitza dekozue. Oso harro sentitzen naiz Eusko Alderdi Jeltzalearen taldean egoteaz. Benetan, uste dut gurekin, gazteokin, konprometitu dagoen alderdia dela, baina ez da kanpotik egiten den konpromiso hutsa ez. Benetako konpromisoa da gazteok Eusko Alderdi Jeltzalearen muinean gaudelako. Eusko Alderdi Jeltzaleok ere, gazteok ere Eusko Alderdi Jeltzalea osatzen dugu.